Y espale lagunak hemen gaude bueltan, zen hon hautsekin, amargarren saioa ja da. Errekorra lortzeko bidean, ja badabil hor. Pitinka, ea maitzen dugun erekitzen, gure azkenengo egazkina. Basea bertan bera egin genuen azkenengo saioan. Alienígenen basea eta zientzilariak aldu zitzaigun. Ea metzen dugun Directional Thrusters eta zientzilariak ermeten ditugun base upgrade-la. Honetarriko zaigulako base upgrade hori. Basea hobetuko da eta bai teknologia, bai erakuntza ritmoa eta bar askoz ere hobeagoa izango da, bale, funtzionalitzen hartu bukatu da. Gelditu da produkzioa, ez dagolako dirurik. Primeran go to research. Eta ditugun zientzilariak soberan, honak harko ditugu. LG laserlak amaitzen ditugu. Baita ere egin behar dugu tropak. Heavy weapons, Charlie bat. Tropak ere ditugu minduta, hau da frankotiradorea, hau da zen heavya. Hau zen heavya, beraz, change roll, heavy, jackal armor. Eta jarriko dizkiogu jopeitu largo eta deratzi dauka. Ez ditugu oraindik arma laserlak egin, jarriko dugu granada. Jarriko dizkiogu granada pare bat. Bada espada. Hortze, primeran frankotiradorea. Kentuko dio bat bako txeko eta jarriko dugu sendatzeko arena hobeto. Beharko dugulako. Eta gero behar du heavy bat, falta zaigu amairu egunetan dagoela zaurituta, Frank Brown. Eta ikusi dugu sniperlar, rifleman. Rifleman, asaltokoa, dena. Lau post. Eta 6. Klaro, basoka. Uste dut ere zaurituta zegoela. Espanabil txarto. Zauritu amaitu zuen, edo saldituta edo hilda amaitu zuen misil jaurtitzailearena. Sniperla. Rifleman. Armor. B. Eta klaro, segarrena. Era zauritua dagona. Zuk izango zara chain roll. Accuracy strange, berrogeta lau, close, besta zenbat dauka. Strange, berrogeta sortzi, zuko beto zengo zala misil jaurtitzailea. Maiz dugu hainbat jarriko dugu hot rockets, hauetako bat B, hauetako beste bat, hobeto. Ondo eta zutu izango zara, asaltoa, baina asaltoa eskopeta batekin ez. Afuera, eta afuera B. Riflea jarriko dizugu, kartutxo pare batekin. Ekipamendua, granada pare bat. Hortze izango zara eta zeigarrena da horrentxe hartan amairu egunetan zehar zaurituta egongo dena. Eraz, zaituko gora dirua lortzen. Montuz ez da... Oh, shit! Soviet Union, kontuz. Very small intercept. Condor eta Foxtrot, launch. Medium intercept. Condor eta Foxtrot. Ezin dugu zer egin. Base. Gatu zarete, kondo zer egin target. Gatu zaiteztu zer egiten. Is finished primeran. Hori ondo etorriko zaigu.
eziko galgarelako produzitzen, hemen, jode, galtzen naiz, ja. Vehicles beste Hunterscat bat, geratu ginelako diru gabe, geratu ginen. Vale, ondo, itzuli, Transite Air Intercept, vale, eta jarriko diogu produzitzen. Horri da, hor, primeran lau egun. Alien base hori... Ui, kago en la leche. Geratu gara hor, gasolina gabe. Katxi zen riau. Ez que, ez ditut bidaliko... Ez ditut alako... Klopak ez ditut alako eguneko egunean post egun oraindik. Kago en la leche. Bueno, Foslota aldatuko dugu, jake bizitza ondo dukon, ea harrapatzen dugu. Joan da, me kaguen. Base horik erditik endo behar dugu alik eta lehen. Vale. Pausatu egin da dirurik ez dagolako, besterik ez. 2 egun, ja, topo hori. Vale, orain ja bai, bidaliko dugu Relocate Aircraft Indochinala. Bidaliko dugu. Eta ja, men ja radarrak egingo ditugu ja presti izateko, ja basau ja guztiz eguneko unean izateko. Vale, laser nagusiak, orain primeran base upgrade amaituko dugu, eta gure jarriko dugu txitsa, eta ja gero ezeko gara. Orain base upgrade, oza, ja laser potenteak jagin ditugu eta adibidez jagin ditugu eskater laser dira hori da rifle laserra, hauek aldatu dira laserretaz labe, beraz, ja asko zere hobeto. Hau bai, alienen alei farikatzeko eta bar Wolf Battle Armor, ja urrengoko hila honet torriko zaigu, beraz, hasi hori investigatzen, baina ja lau. Ondo lau. Vale, medio, intercept. Taka, launch. 65, intercept. Bat eta bestea, launch. 66, txikia. Bat, 2 eta 3, bota. Eta ez da medio, intercept. First load. Lotxenekoak ezin ez dira. Bai, primera. 68. Vale, banekin, hau saiatuko gara hor zozer egiten. Disengage ez dugu ezer egingo. Beste eta segur, ezin dugu ezer egin, momentuz. Auto resolve, vale, select new target. Honen bila. Engaintxe bat egin dugu. Hemen helburua da hau, pikutara bidaltza bedaz. Gure helburu guztia da honen bila, hau lertzen badugu bombarderoa pikutara bidaltzen badugu dena egin da egongo da. Eta zuek pentsala ez zetak tiro emateko duten diola. Kaka! Hau ezin dutelako egin maniobrak bestela hau.
Se txarto. Cago en la óspera. Mageneukan. Dios. Dioro. Bombardero batera. Me cago en la leche. A ver, pentsatu behar dugu nola pikutala bidali bombardero hori. Vale. Txaturtu behizuek. Ia, alandare, bueno, ez da egon txartu, ia lortu egin dugu. Ostia, beste base bat topatu dugu. Como la leche. Irurogeta bidera, joder, ezin dugu. Eta gainera txikia. Hau, ertaina, eske ezin izango dugu ezer egin. Hau da gure helburu prioritarioa edo, esan dezakegu. Beraz, hauen bila joango gara. Gero, hau. Eta hau, adibidez, botako diogu, zeo zer egin behar dugu ja hemen, bai edo bai. Hau, refuelin daude eta gainera munizioz eskaz daude. Hostia. Desagertu dira, me cago en la leche. Ia lortzen dugun zeo zer egiten, me cago en la óspera. Dirua behar dugula aizue. Base horiek hartu behar ditugu bai edo bai. Behin ja prestitugunean gure armak. Launch. Venga, ea lortzen dugun intercept. Launch. Venga. Joder, bat eskabatu da. Auto-resolve, return to base, vale, eta hau orain crash site. Eta 5000, primeran. Jarraituko dugu eraikitzen hau. Vale, jarraituko dira. Jarraituko dute, hobeto esan da. Ea lortzen dugun ja bingoz hori egiten. Eta holan ja tlopak eguneko unera izango ditugu prest, basikoki. Intercept. Ustearekin, venga. Hori gogoratu nau, hau badago, Charlie bat. Eta orain ekipamendua jarriko diogu mutiloneri. Zaude lagun, zuk. Zergatik daude bi. Bat. Aha. Vale. Zuk change roll, heavy weapon. Vale. Equipment, others. Hau lehenik eta behin. Eta gero jarriko diogu granada pare bat. Vale. Hortze ondo dago, orain ja falta zego bakarrik amaitzea gure behikulua. Has escape, me cago en la óspera. Base upgrade, hau ja uneko barrota la gehiago, efizientzia gehiago. Osea, efizientzia nahiko ona. Lortzen dugu. Is finished, vale, primeran. Jarriko diogu pulse laser eta una sinet Charlie bat. Eta, bueno, gaurko azoia ez da izan oso akzio askokoa, baina, bueno, airetik zozer egin dugu, ja asaltuak utziko ditugu urrengo saiotarako intercept, a ber, 70, vale, ertaina, intercept, hau eta hau, jaurti, 71, ertaina, hau eta hau, jaurti, 72, ertaina be, intercept, honekin, aldugunarekin, gutxenez minuto txeko diogu. 73, ertaina, bat eta bi, bota.
primeran, return to base. Este hubo ser utzi, me cago en. Este hubo ser, o sea, Taylor Tier será mañana bueno. Es que este hubo está malo. Very small. Entonces se dio return to base, vale. Dirua behar dugun ezer strike, eta hemen hasiko gara egiten maten bagaitu denbola radarrak. Coste berreunda berrogeta mila, me cago en la leche. Foxtrot. Disengage, ezin izango dugulako ezer egin, horren kontra. Kauen. Zurinen madarikatua. Hau ia pizkat gehiago ipiltzen den eta horriarni, bale. Talde egun hor denetarik gainean. Ez que... Military Aircraft Destroyer. Eta hiru. Venga. Etorri hona koita duelakoa. Etor. Venga, ya. Vale, lortu dugu armula. Buza da olako jetpack antzeko bat, Alien Interrogation. Vale, eta Intercept. Repairing. Very small zela esan du. Vale, hau bidaliko dizkigu. Hola. Etorri! Me cago en... Hirurogeta hamabi. Intercept, honekin be. Biekin, holan. Venga, return to base, primeran. Torein, hau, UFO hirurogeta hamairu, intercept. Bat eta bi. Venga, ez da hemendik ez da inor. Enkeintza ingo dugu enkeintza besteak beste biekin. Bota jo misilla. Baina bota misillak! Vale. Galdu dugu, baina ondo. Misillak eman dizkio. Horrek minuto estendio. Stay ezin du, vale, auto-resolve, primeran, eta return to base. Eta honekin be, Graphite dirua lortuko dugu. Eta hemen ikutsiko dugu gorko saioan, erostezia gutxi hori 20 minutu daramagu, dutxartu behar dut. Baseak urrengo saioetarako, saiatuko naiz bi basen inbazioa baten sartzea. Hor utzi dugu, Alien Interrogation. Base nahiko aurrerakuntza, teknologikoki aurrerakuntza desenteak egin ditugu, bale? Base upgrade, armadura berriak, bale? Hori goratzen dau, hasiko naiz produkzioa. Badakit bestean nahi dudala, baina nahi dut be armadura hauek produzitzen hastea. Bale, horiek babes gehiago emango digutelako. Beraz, bueno, onarte gaurko saioa, espero zuen gustuko izatea. Gustuko izan bazue, badakizu zein behar duzuen, eta besterik gabe lagunok. Hurrengora arte, aio!